Movida dice que ordene abatien abade guztizek ezin mobidu, baina asko bai, asko bai. Eta ja, enbokazio guztizaz, preditan hasi ziren politika. Ze, hau, egon zanfase bat, iztea leku, lokalak eta iztikiz, iztea bina, batzartzeko, eta momentu guztizek, lokalak leku eske hilten ziren, ez? Baina gero ja, protagonismo hartu abien, eta orduan batzartu ginen, bueno, eurek eskatute, joan ginen, Pedro Alberti da ni, gure baideia eta sartzen. Eta, bueno, eurek eran preste entzuteko, eta barri eta. Nortzuk izan ziren eurek? Julen. Julen Calzada eta gero Gabika uste dut bat izan zala eta gero ez da Horne Etxebike eta gero Zorrontzar ibiltzen zan gero Periko Berrio. Berrio, izan zan ibiltzen zan repartitame jeniko eta horri Bai. izan ibiltzen. Bueno, hori zenik bai. Eta, bueno, ere ginen, egon ginen, eta lozeroen, eta gure konklusioa izan, ba, ez eusela, presteute politika liburuz, kampainarik ero egiteko, eta alan esan nintzen, azkenien, bueno, zuek obadozue jarretu dakizuen ofizizue egin politika deitu dedika guain hori. Ze politika hain ez dira zuen, ez dakizuen. Bidan, beste, bidan, beste. Hor, hori izan. Eta nero konfirmatu zan, ez, baro, handik egun batzutara, bakasera tu abizan, eta kasuan zazpi urte inge ondoren hasi ziren sotani ekentzen, ez? Eta orduen sotani asko kendua izan abade asko.